Kaixo, hemen batu gara Euskal Herria Bilduko arrateko ordezkari ezberdinak eskualdean ditugun osasun zerbitzuen inguruko gure kezka adierazteko eta osasun sailari zerbitzu duinak eta iraunkorrak eskatzeko. Guztiok bat gatoz lehen arretak jokatzen duen paper garrantzitsuaz. Baina praktikan, osasun etxeetako zerbitzuak murrizten ari dira edo konsultak ixten ari dira, eta osasun sistemarako sarbidea herritarrei gero eta urrunago jartzen zaie. Arratian ere, gure herrietako osasun etxeetako lehen arretako kontsultak ixten ari dira, eta ondoko herrietara mugitu behar gara askotan. Lehen arretan gertatzen ari dena, ez da COVID-aren pandemiaren ondorioa. Lehen arretaren murrizketak urteetako erabaki politikoen ondorioa dira. Gure gizartea eta gure eskualdea gero eta zaharragoa da, eta zahartze bilakaera nagusi denean, inoiz baino gehiago arreta komunitarioaren aldeko apustua egin behar da. Eta horretarako ezinbestekoa da herri mailako sare sendoa egituratzea, non lehen arreta erdigunean kokatuko den. Kontrako norantza ikusten dugu gure eskualdean eta kezkatuta gaude. Hainbat adibide jar ditzakegu. Igorren pediatra falta denean Lemoakoa Igorrera leku aldatzen dute. Areatzeak eta arteak urteak dramate medikoa elkarbanatzen. Zerbitzua ez da aldatu naiz eta herri hauetan 280 biztanle gehiago bizi diren. Herri hauetan udan edo oporraldien aurretik abisatu barik mediku zerbitzu barik geratzen dira eta Igorrera etorri behar dute. Diman erizaina jubilatu da eta ez dute ordezkatu. Zianien ere erizainak jubilatzea dago, eta epe ertainean herritako mediko batzuk jubilatuko dira. Lemoa, Igorre Arantzazu, guztiak ordezkatu beharko lirateke. Arantzazuko osasun zentroa pandemia hasi zenetik itxita dago eta Arreta Igorreko zentrora bideratzen dute. Aipatu behar da Galdakoko osasun zentrora joan beharra. Egoera honek eragina du gure profesionalengan, askotan beraien artean ordezkatu behar dituzte bajak eta oporrak, eta horrek lan karga handitzea suposatzen die. Eskualdean ditugun osasun langileen profesionaltasuna eta dedikazioa goraipatu nahi ditugu, baina askotan lanez gainezka daude eta ezin dute nahiko luketen zerbitzua eman. Pandemiak eragindako egoerari murrizketak gehitzen zaizkie eta gure osasun langileak nekatuta daude. Hori dela eta, mozioak sartuko ditugu eskualdeko herri guztietan ondoko puntu orokorrak eskatuz. Bat, gure herrietako osasun etxeko zerbitzuak orain arte bezala mantentzeko. 2. Eusko Jaurlaritzari lehen arreta indartzea eskatzeko. 3. Osakidetzari profesional gabeziari aurre egiteko planifikazioa egitea eskatzeko. Eta 4. Lehen arretan egiturazko postuak finkatzeko.